Gaur, martxoak 10 zapatu goitza da, eta Leioan aurkitzen gara, Klaretarren ikastetxean hain zuzen, 6. bikaritzen arteko topaketa ospatuteko. Aurtengo gaia bakea da, eta aukeratu dugun lema edo leloa zorionekoa bakegileak da. Horretarako, neskamutikoek ginkana joku erraldoi handi bat egingo dabe, froga batzuekin, galderen bidez, eta hainbat gauza euren artean. Gero, eguerdian, ordu batak aldera, mesa ospatuko dugu, eta gero, bazkaldu ondoren, musika saioa izango dugu. Hor, aukera izango dugu, dantzaldia eta ondo pasatzeko. Bataz beste, esan nahi dudana da, egun posgarria izan behar dela, edo izango dela, espero dugu, eta, denon artean, anaitasuna nagusi izango dela.